biok eskualari, primatze zerriari beste laute. Gaurko gaia, irratigintza. Badakizu zein direntzuk euskaraz ari diren irratiak? Bai, noski. Bada gure irratia Baionan, Irulegiko erri irratia Donibane Garazin eta Siberuko Botza Maulen. Bai, eta hegoaldeko irratiak? Hegoaldeko irratiak. Hegoaldeko irratiak, bada Euskara irratia Irunen, Euskadi irratia Donostian, eta beste hainitz. Ikus dezagun beraz irratigela. Banator. Irratilariek mikroaren aintzinean hitz egiten dute. Bai, eta teknikariak tresna asko erabiltzen du. Hala nola, disko handan hau, diskoen entzuteko, beraz hor dugu disko jogailua. Disko jogailuaren ezkerrean eta gaineko partean kompakt gailua, kompaktuen entzuteko, eta kompakt gailuaren azpian, magnetofoia. Eta azkenik nahasmaina. Soinua eta hotsa mikrotik baigurako agara doaz. Eta handik edatzen ditu etxeetako eta autoetako irratigailuetarat. Erreportari nabil nire magnetofoiarekin. Zergatik zabiltza berriketa eskuin eta ezker. Gaur egun prentxaurrekoa laborantzaz da. Laborariak ez baitira ados esnean sariaz. Eta etzik argiketan ibiliko zara? Manifestaldia denez presoentzat. Noski. Larun bateko manifestaldiarentzat 5-4-2-2-0. Maialen ze pentsatzen duzu beraz larun bateko manifestaldiaz? Hori etzi ikusiko dugu, ados? Hau, karriketan ibiltzeko da. Zatoz. Gai nagusiak badirelarik, mai inguruak antolatzen ditugu, ondoko gelan. Mai inguruak. Orduan entzuleekin zuzenean hitz egiten duzue? Horixe, egin ezagun entxegu bat. Gaurko mai ingurua autozergaz mintzatzen da. Maialen errazu, zergatik eduzu autozergarik ordaindu nahi? Karu egidelakotz. Departamentuak bide ederrak egiten dituenez geroz, nunbaitik atera bardu dirua, ez? Da bilenak ordain dezala, ni nire irriskanago lasaiki. Zergatik hau, zergatik hori? Argatik hau, argatik hori. Entzun! Entzun irratia, gure irratia. Eman biok eskualari, primatze zerriari beste laute. Zergatik zabiltza berriketa eskuin eta ezker? Laborariak ez baitira ados esnean sariaz. Karu egidelakotz. Da bilenak ordain dezala. Zergatik hau, zergatik hori?
argatik hau, argatik hori.